Nire proposamen artistikoa. Zaborra ala altxorra. Instalakuntza ikasgelan bertan garatzen da, haurrek ohiko espazioan esperimentatzeko aukera izan dezaten. Material birziklagarriak, adibidez plastikozko edalontziak, botetako tapak eta komuneko paperaren kartoizko tutuak, modu askotan manotuta egongo dira, irudian ikusten den moduan. Material guztiak lurrean egongo dira, horrela haur guztiak libreki manipulatu egin ahalko dituzte. Proposamen honi esker, haurrek haien autonomia eta erabakiak hartu ahalko dituzte, motrizitate fina eta lodia landu egingo dituzte, elkarlana eta komunikazioa sustatu egingo da, haien sormena eta irudimena landu egingo dute eta material birziklagarrien erabilera baloratu egingo dute. Baita ere, haurrek hainbat gaitasun garatu egingo dituzte. Hala nola, esplorazio sentsoriala, adibidez ukimena, ikusmena, soinua, baita ere sormena, objektuei erabilera berriak ematea. Arazoen konponketa, eraikuntzak diseinatu eta egonkortzea, elkarlana, hau da, besteekin ideiak partekatu eta batera edozein gauza sortzea, eta azkenik autonomia, norberaren erritmoan eta interesetan oinarritutako jarduerak egitea. Baita ere, aipatzekoa da proposamen hau erreferente artistikoak eta pedagogikoak dituela. Hala nola, hasteko, arte pobera daukagu, material xumeekin artea sortzen duena. Beste alde batetik, Bruno Munari daukagu. Honek jolasa eta sorkuntza uztartzen dituen ikuspegia sustatzen du. Eta azkenik, Reggio Emilia pedagogia daukagu. Honek haurra ikertzaile aktibo gisa egotea sustatzen du. Eta proposamen artistiko honi bukaera bat emateko aipatzekoa da ebaluazioa. Honek 3 puntu garrantzitsu ditu. Hasteko behaketa daukagu. Haurren parte hartzea, interesa eta interakzioak aztertzea. Bigarrena, dokumentazioa. Hau da, argazkiak, bideoak eta irakasleen oharrak. Eta azkenik, haurren adierazpenak ditugu. Ahozko azalpenak, marrazkiak edo beste edozein adierazpen artistiko. Guzti honekin, proposamen artistiko aproposa lortu egiten dugu haur hezkuntza bateko mailan landu egin ahal izateko.